daskat emaztea, zabi seme alabak, Lorea, hemen do, Jon, falta. Unibertsitatera joan da, orain dela aste pare bat, eta... Sitxesen gaude, Bai. San Sebastian hondartzan hain zuzen ere. Donostirekin lotura handia daukan herria delako. Bai, mentxe, daka zinegatik, Bai. hemen bak izan da zine fantastiko del terror, eta Donostiko zineko zinemaldia, eta bezaldatetik hondartzare, hondartzak izan do, baina San Sebastian. Eta zu, azkenengo 22 urteotan, hemen bizitza, Sitxesen. Bai, hau gutxi gora bera, ez da Donosti, baina ongi do, txikia da, Barcelona alderen beste bizimodua, eta herriko bizitza, egia esateko. Bueno, Flor eta Lorea ditugu hemen, esan bezala, Jon futbolean ari da, Bai. baina estatu batuetan dago. Bai, dudik gabe lehenbiziko aste horiek amantzat keixio, denatzat. Bai, dena pozik gaude. Asko. Dena pozik gaude berangatik, bino, dudik gabe, oendik 17 urte dazka. Loreari uste dut padela gustatzen zaiola. Bai, padela maila honen bili da, oain berare ja Eta unibertsitatean. jolatu oso ongi. Ongi jogatzen da. Lo intento. Bi seme-alabak katalanak dira, Bai. hemen jaiotakoak dira. Hemen jaiotakoak. Emaztea Donostian ezagutu zenuen, eta eskontza uste dut, goizuetan sekula izan den, gertaerarik handiena izan zela, ezta? Ze gogoratzen duzu, eskontzaz? Hemen dika Jontzen presidentea, vicepresidentea, Ruiz, Rexak, eta gero zortzi jokalari ere bai, eta hor dudik gabe momentu hartan, prensa izugarrizko prensa jontzen, eta dudik gabe bakizo, horko gauzatan herriko jende guzia aterre zen, eta bueno, beste celebrazio espeziala bai. Urteak aurrerantz joan ala, goizuetataz eta gogoratzen zaren, Ordu eta zarra egiten zara, ordu eta gauz gehiago eta zarra egiten zara, atxare, ordu eta zarra, ordu eta gehiago egiten zara, gazte zanen aieke batera bestera joten zara, alabakin eta semegine bai, beti ona atorri ditzanen berak inglesaz beti estudiatu dute, gero hemen katalana dia eta katalana ze bai, erdaraz, beste frantzesa eta idiomak estudiatzen bino, esateko bain sartzen nahi zanen, konturatzen zara, lastima ez dut, esforzo hortan inbarra izan dunun, bino, nunin, orduan, entein ju bastante egin dute, bino itzain gutxi, nire kulpa. uste dut, oraintzu esan dizula, ez alzara damutzen euskara ez iriakatzi izanaz. Bai, atzo santzian. Eta gero berak egon ditzen nahi dira, eta dudik gabe beste idiomak itza egin dute, eta euskara zikera, dudik gabe, nire pena bat. Baina, bueno, horra dia gauzak, ezin dira gauzak buelta mantera zaila zaten datzen. Goizuetara bialdu beharko duzu udan euskara ikastera? No, beri eskuten da, no baldin bado, ja, ni bino gehiago aintzen do gauz batzutan, así que... Vamos a mandar un mes con la mona, verás tú que pronto se arranca. Goizueta gustatzen zaizue? Bai, asko. Nolako senarra eta nolako aita da? De vez en cuando un pizka bat kaskagorra. Pizka bat kaskagorra? No, pero Normala da, goizuetakoa izan da, kaskagorra izatea normala da. Herri hartan gaina ni bino kaskagorrak gehiago badia, eta ordu lasai gelditzen. No, pero es buen hombre. Y es un luchador nato, ¿sí o no? Sí. Le Peleó. gusta mucho su trabajo, se lo deja todo, se deja la piel, que a veces es un poco difícil porque desde fuera la gente no ve lo que le gusta, o sea, y el fútbol es su pasión. Y aparte no tiene nunca pereza para si hay que irse al otro lado del mundo a hacerlo, porque yo conozco mucha gente que dice, yo de mi pueblo y tal, yo aquí y tal, pero la gana de hacer las cosas, y yo creo que también ha dado con gente como nosotros que también nos gusta un poquillo viajar y todo eso. Euskal Herritik guna atorri ginen beti izaten zo, hemen bezala ez da inon egiaten, hemen bezala ez da inon bizitzen, hori dira Euskaldunak, eta bai, hemen bezala, eta gero atetzen za mundura, eta joten za, eta leku askotan ongi bizitzen za, ongi jaten zo. Hemen egoten baldin baza, etzo, onaino bakarra ikusten zo, eta gu alde hortatik Polonian bizitxuga, berare bai, idioma gorra, bera eskola joten zena polakon zen, por ejemplo, eta esaminak inglesez egiten, bino klase guzik denak polakon, bino azkenen hori denak esperientzik dira, ez? Hortako nahitu nik benpe semek azitzera, ez? Bere bizitza egiteko, bere personalia izateko, eta hortik aurrera bere bidea arrapetzeko, ez? Une honetan zer egiten du Jose Mari Bakerok? Egunero? Bai. Bueno, normalen hemen Sitxesen biziteiz, lanik ez baldin badut, normalen izaten dut, bi hirutan Barcelona joan, jendekin geditu, denboa egiten dut
iragotzen dut hortan, ez? Partidua komentatzen ere bai. Pero partidu komentatzen ere bai, bino lehen urtean, por ejemplo, azkeneko 8 hilabetetan ja Katarreko telebizio batekin kolaboratzen hasi nintzen, eta bueno, guain zantzun zela, pensatzen nahi naiz, aukera bat iteko, bueno, hilabete honetan uste dut, ja, aurrera atzera joten den, aukera hori. Etorkizunean zer egin nahi zenuke edo ze amets daukazu? Bueno, ametsa eguna bateko, nire ametsa izango litzake, ez dut realakin beste aukera bat eukitzea. Hori izango litzake nire ametsa. Badakit zaila zin dela, bina hori ametsa baldin bada, hori da ametsa. Beti esan nahi dugu, sustraiak mantentzen dituen arbola ez dela ihartzen. Beraz, bukatzeko, ia aita alabok edo hirurok euskal kantu batekin ausartzen zareten? Nik uste berak hobena, loreak dugu, eta patu barra, bera da gazteko kanta. Puedo intentarlo. Eza jozu euriari berriz ez jauzteko, ezan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Eusten nauen soka zara, etortzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Na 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 na. Zurentzat iargiak lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra, nire zua itzali da. Ez zara gaueko izar bakarra, ez zara.